Azken egun hauetan alkateak inauterien inguruan hainbat adierazpen egin ditu eta guk udaltalde moduan uste dugu adierazpen horiek inauterien inguruan eta Bilboko konpartzen inguruan egin dituen adierazpen horiek onartezinak direla, ez? Uste dugu munduko alkateriko berena den azkunak errespetu gehiago eskaini beharko liola Bilboko konpartzak bezalako eragile garrantzitsu bati. Gogoratu behar dugu Bilboko konpartzak ezinbesteko eragilea dela aste nagusiaren antolaketan, eta aste nagusiak Bilbon 76 milioi euro sortzen dituela, eta Bizkaia mailan eragin handia daukala baita ere. Beraz, uste dugu Bilboko aste nagusia eta inauterien antolaketan ezinbesteko agentea den partetik errespetu bat sor saiola. Eta uste dugu gainera, alkatearen jarrera onartezin hori topo egiten duela, talka egiten duela, ez bakarrek Bilboko aste nagusiaren aferan, baizik eta baitare inauterietan Bilboko konpartzakek eduki duen elkarlanerako jarrera irekiarekin. Bat egiten dute, topo egiten dute, bi jarrera hauek, eta zehazki inauteriaren gaian argiki ikusi ahal izan dugu. Aspaldi, aste nagusiaren balorazia egin genuenean ere esaten genuen, momentu honetan, jai batzorde mistoan, non udaltaldeak egoteaz gain, baita ere eragile sozialak diren, momentu honetan, batzorde misto hori ez da, kontsultarako marko bat ez da ere. Eta, azkenengo erabakiekin, argi ikusial izan dugu. Karolaren ausia, aste nagusian, gobernu batzordearen partetik erabaki inposatu bat izan zen. Eta orain, inauteriekin gertatu dena berdin-berdina da. Udal gobernuak alde bakartasunezko erabakia hartu du eta bere aldetik inorekin kontsultatu gabe desfilea bertan bera ustea erabaki du. Gainera, erabaki hori inorekin kontsultatzeaz gainera, batzorde mistoaren nahiaren gainetik pasatu da. Aurrekoan izan genuen batzorde mistoa ikusi al genuelako, bertan gauden gehiengoak desfile bakarra eta inauteri herrikoiak nahi gelituela esan bai genuen. Uste dugu gainera jarrera hau ulertezinagoa dela aurten jakinda inauteriei dagokionean aurrekontuaren 160%-a murriztu egin dela eta Bilboko konpartzakek behin eta berriro kolaboraziorako elkarlanerako deia egin diola ez bakarrik antolaketan baizik eta gastuak aurrera ateratzeari begira baita ere. Baina ez da bakarrik desfile bateratua antolatu ez izana. Aurten gertatzen ari dena larriagoa dela uste dugu ere. Udaletxeak debekatzen baitio Bilboko konpartzari Gran Villatik desfilatu ahal izatea. Esaten dugu, aste nagusiaren balorazioan ere, esaten genuela, erabakiak inposatu egiten direla, eta azkenan uste dugu udal honetako gobernu talde honetako lan egiteko estilo bati buruz ari garela. Legegintzaldia hasi zenean eta jaietako sailean zinegotzi berria ezarri zutenean Itziar Urtasun anderea, guk konfiantzasko boto bat ezarri genuen bere baitan. Uste bai genuen, garai berrietan pertsona berriekin ibilbide berria hartu zezakela jai batzorde mistoak. Baina bi urte pasatu direnean, ikusi dugu, hori ez dela horrela izan, Itziar Urtasun zinegotziak gobernu batzordearen aginduak estuki jarraitzen dituela, eta horregaitik guk bere garaian ezagirri genion konfiantzasko botoa kendu egiten dugu maigainetik. Gogoratzen bauzue konfiantzasko boto hori udal batza batean eskini genion guk egindako mozio baten arira. Hau ikusita uste dugu, inauteriaren aferan, jendearen gehiengoaren zat ulertezina den afera hau, udal batzara eraman beharreko gai bat badela. Eta hori da Bildu Udaltaldeak egingo duena. Desfile bateratua egiteko deialdia, proposamena udal batzara eramango dugu. Eta bertan, bakoitzak adierazi beharko du zergaitik, bai, ala zergaitik ez duen planteamendu honekin bat egiten. Guk uste dugu, alkateak bere jarrera zuzendu behar duela, rektifikatu behar duela. Eta uste dugu batez ere, munduko alkaterik hoberena dena, ezin zaizkiola sariak burura igo.
eta bilbotar guztion alkatea izan behar duela. Bai, ala bai. Hori horrela, guk deialdia egiten diogu alkateari bere jarrera zuzendu dezan, eta behingoz, aste nagusia edo inauteretako interesak bestelako interesen aurretik lehenetsi ditzan.